helduko da momentu bat, inok ez duguna basorik ikusiko. Guk umetan ezagutzen gendu zen basoak ez direna existiduko. Ni be arduradun izango naz, basoak desagertzen badira. Guztiona dan gauza bat dala galduko dana, basoak galtzen badira. Ikusitxe zelan disfruteten daben hemen inguruen, askatasun sentsazioa apurra misterioa, sartzi ezagutzen ez tozun lekuetan, egunetik egunera urrun hau heltzie. Nik guraso bila dekotez baserritarrak, diez musikakoak. Bai, aitak esan zidanean, bueno, ametik aurrera nik pinu botako dutez eta ametik aurrera zuen esku. Da nik esan nahi baz. Argi dakote bertoko basoa nahi dutela, baina ez dakit ondo, ez nekizen ondo zelan, eta apur bat heldu zitzaigune pisu bat gainean hartzen duzu, espero ez dozuna, eta bildur horrekin edo zer egin horrekin, ez jakintasun horrekin. Ni bizi nazen lekuen ez da basorik gelditzen. Gelditzen dire monokultiboak. Zuk bizkarregira igoten baduzu igande goiz baten kaotikoa da. Bota eta arraseta, hori da matarrasa egin dabelako, hori da monokultiboaren ondorio bat, edo dau pinu eta eukalito txiki piloa sartute. Eta tartien ez dago ezer. Bioaniztasune falta da, animalizek falta dire, zuaizkak, lorak, landara berdiek, ez dago ezer ja, ez? Ikusten dute nire ingurua txistu bizitzen aldatzen da bilela, eta txarrerako gainera. Orden zeo zer nahi zena benein, eta elkartean batzen hasi ginen. Ingurune benetan berezi baten bizi gara, nahiz eta jente asko kostiente ziren altxor handi badekogu, eta bertokoak ez pagu zaintzen, ia nok zainduko daben gure etxi, ez? WhatsAppetik eta heltzen jatzu, basoz elkartea. Kasualitatez, gonbidatu ninuten bai inguru batera, post bat behartu neban, ikusti badagoela gure inguruen jente bat, gai hauekin kezkatute dagoena. Nik uste lortu dugule gure lekutsu egitea. Eta, egin dugu tailer batzuk, jardunaldi batzuk prestatu genituen, bertan hitzaldiekin, tailerrekin, kamisetak atara dugu, mintegi bat jarri dugu martxan, bertoko espeziak azteko, etorkizun baten, hemen adibidez hemen landatu alizeteko, ikusten dut apur bat ezagun egiten hasi garela edo. Aurretik ez naben jakin elkartie honetan lani ez ebienik, aukera paregabie, holako idea hona dekiezen jentieri eskua botateko. Honintzat apello, hauze da erosi nahi dugun terrenoa. Guztire 4 hektarea diez, eta ikusten duzuen moduen, hemen pinu eta eukalipto egon ziren datute, eta dana bota dabe matarrasa bidez. Gure asmoa da, bertoko baso estalitako eremu bat sortzie, eta horretarako diru behar dugu. Hasiera baten gehu izen ginen diru guztia jartzeko, baina holako ekipen bategaz jente gehiago heltzeko era bat izen lehik bai, crowdfunding bat sortzie. Bide bat ez proiektu espliketan duzuleko, ez? Hori da, kontzientzik gehiago ikutzeko asmozu bai, ez da? Lortzen badire 4 hektarea honek, eta jentiek benetan ikusten badeu zer dan baso bat, adibide bat euki alba dugu Busturialdean zer dan galduko duguna, kristona izango da, ez? Bizi gara, Urdaibaien bihotzien, umetatik basora mendire joateko ohitxuri eduki dugu, eta asko ikasi dugu horretatik, kontzientzire sortzie gaztiekin nik uste beti prioridade bat dela. Ilusioagaz eta taldien lan egin de, elkarlanien lan egin de, pauso txikiek emon aldo guzela, eta pauso txiki horrekin, behintzet, egunen baten, zeu zer handia lortu gehinkela. Ikusten dugu basoak, ikusten dugu mendizek, baina ez kauz naturarekiko gertutasun horregaz. Sentitzen dugu arrota izango balitze moduen. Holako ekimenekin nahi dutena da, jentie konturatzie, bera bizidan ingurune horretan, gauza asko dauzela besteko eta benetan baliotzu diezela. Ze teleberrin ez dozku honetaz berbarik egingo, eta beste medio askotan bez, orduen behar dugu gai hau norbaitek eten barik gure maiganien jartzi, ez? Ilusioa transmititzea. Bakotxak aldaben neurrizen aportazio bat egin ezkero, baso handi bat bakotxantzoko arbola bat izan lehik, ez? Aportazio txiki bat egin de, aldaketa handi bat sortu nik.
oin ikusten dugun desertu hau, biziz janztia. Asmoa ederra da, baina geratuko da eukalitos da pinuz inguratuta, ez da? Asmoa da, hemen sortuko dugun proiektu txiki honegaz, aurrerantzien zabaltzie, eta ondoko eremuek apurka-apurke gure asmoagaz bat eitia. Zuke hektarea bat eukalito bota eta baso bat egiten badozu eta beste batek hektarea erdi eta beste batek 200 metro, bai abeitu zelako basoa lortu dugunez. Ekimen txiki asko elkartzen badire, gauza handizek lortu aldirela, ez? Arrazoi pilo bat dauz. Lehenengo eta bain bertoko basoa dizelako, bertoko espezia diez. Aristizek, artadizek, altzadizek, bertoko basoak egongo balirake, baso erresilienteagoak diez. Bai zutien kontra adibidez, edo gaixotasunen bat badator, urrezkazien kontra bai izango lirateke baso askoz emankorragoak. Kontserbazio basoak izan leike ez. Izan leike onjoak biltzeko baso bat, izan leike aisialdirako baso bat, izan leike bizikletakin ibiltzeko beste 1000 erabilera eman aldotzaguz, bertoko basoari. Bertoko espezizek, zaindu nahi badoguz, babestu nahi badoguz, behar dabe non bizi, eta galzorian deko guzen beste hainbat espezie be, horrepe aldoguz indartu, eta desagertzetik ekidin. Basoa galtzen dira, urtero, ingurua daukagu, ziku eta bero. Zeo zer egin behar, geunke honezkero, ingurua bihurtzeko, arnasgune edo. Bizitzak iraundaian guil eta gero, bizitzak iraundaian guil eta gero.